Leoinabarren iraute egoera behu kalte berehala. Mehatxuak. Asko izatu egiten dute. Kutsadura eta animaliak inbaditzen dute. Moztu zuten bere bezalekoa eta nagusiko legez kanpoko iza egiten dute. Grafika. 2000 urtean 1500 leoinabar zeuden. 2005 urtean 1500 leoinabar zeuden. 2007 urtean 1200 leoinabar zeuden. Eta 2015 urtean 2400 leoinabar zeuden. Leoinabar Asian bizi da Oianean. Deskribapena. Belarri txikiak ditu, orbanak asko ditu eta korrikalaria da. Asiako animalia. Hau da leoinabarren marrazkia. Mehatxuak. Ez bota zaborra uretara. Gutxiago kontaminatu, plastiko gutxiago egin eta reserva gehiago sortu. Asiako animalia. Tarpan, gubal, Baliako tigrea, mandabasetia, Japoniakoa. Arriskuan, panda gorria, Asiako elefantea, Bengalako tigrea, Elurretako tigrea, leoinabar eta bibilizki zaldia.